Itziber Salinas, kaixo egunon. Kaixo egunon. Bueno, gaur itxasoko brisara eta Kresal usainera gerturatuko gaituzu, ezta? Hori da, beste ikerlari baten eskutik, Eusko Ikaskuntzako ikerlaria da bera, Olga Macias, historia ekonomikoa izan du aztergai, alderdi asko landu ditu, eta bien artean emakumearen lana, eta horregatik ekarri du gaur hona, Ontzi Museoan erakusketa egin duelako, bera delako koordinatzaile, emakumeak eta itsasoa langai dutela. Eta Bilboko estudioetan da bera. Olga, kaixo egunon. Kaixo egunon. Ondo? Bai, ondo. Bai. Aizu, Olga, zure publikazioen zerrenda begiratu eta txundituta geratu gara. Kopuruagatik eta gaitegiagatik. Horri, ikusi du ikertu dituzula, trenbideen historia, sukaldaritza eta jateko iturena, apustu eta ikuskizunak, eta gero, 11 lan Bilboko kontu ez. Baita Bilboko alproja eta jendilegeaz ere. Itzulpena nirea da, Etzakit, la canalla de Bilbao, edo horrelako zerbait. Bai. Bueno, eta sarri arreta berezia jarriz emakumeen parte hartzean da, emakumeen paperean, ezta? Bai, oso garrantzitsua da. Getatzen dena normalean ez da ikusten. Emakumeen lana eta lana, emakumeak beti daniko lana egiten. Getatzen dena, orain arte, 20 urte arte edo, ia zen inundik ere agertzen. Soldatak nortzuk irabazi zuen, nork jaso zuen lan soldata. Gizonek, horregatik beti errodetan agertzen zen. Baina emakumeen lana ez zen inundik ere agertu. Beltzean, kobratzen zelako? Bai, konpratzen, ez, baina getatzen da, arratzaren emakumeek edo jasotzen dute soldata, baina berez gizonen aldetik, adibidez, arrantzan harrapakarien honen tekinak edo manatxe zituzten arrantzaren artean, baina hauetaiko bat edo, gerretzen zen emakumenako lanerako edo, bai? Baina hori, normalean bere lana izan zen, harrapakariak atxesotik, hori lonjara eramatea, eta baina halako lanak edo inoiz ez da ikusten edo, bai, beti hori da hortxek egon dira estalita edo. Beste alorretan bezala, ezta? Bai, hori betiko kontua izan da. Emakumeak eta itsasoa erakusketa ari gara, Donostiako Ontzi Museoan dago, benetan merezi du joatea. Donostiako Kaira joateak beti merezi du, eta bizita luzatuta Ontzi Museora joateak ere bai. Aizu, mito eta sineskeria ugari lotu izan dira emakumea eta itsasoarekin. Bai, pio bat, baina hori hasieratik kontutan hartzeko dela, emakumea sorgina dela azken finean. Vale? Eta beti hori bizitza ematearen alako gauza esen bakarrik emakumeena, eta honekin lotuta dago baita ez urarekin. Vale? Eta horregatik Ama Virginen mitua edo azuzen garatzen, baina hasi zen estaltzen antzinako jainkoen jainkozaren horien historia edo badibidez Isis edo Venus. Hori ja konturatzeko dela, gero hemengo Virginiaen kultua edo hortxe dago edo, hemengo badugoen Bilbon La Salberen zubiaren izena hortik dagoela, hortik datorrela zen, hori arrantzaleak ona etorri, ikusi zubia eta zubitik justu, hori antzinako nenkurban edo ikusi zuen hemengo Begoñako baseliza eta hasi zen otoitzen La Salbe. Horregatik ditzen da, horregatik ailako lotura emakumeen eta itsasoen lotura beti oso estu izan da. Entzule batek idatzi digun mezua eta esaten du izan dela bera erakusketa ikusten, izugarri gustatu zaiola, azalpenak ere bikainak iruditu zaizkiola, baina irakurtzera ere joan behar dela, alegia, osagarri izango dira testuak, ala pentsatu dugu. Eta marrazkiak ere bai. Bai, eske hori beste gauza da, osapagarria da, batez ere Elena Odriozoalaren lana. Zuk zer esango duzu, testuak zureak dira, eta? Testuak ere bikainak, Elena Odriozoalaren ilustrazioak zoragarriak eta testuak ere bai. Eske osagarriak direla. Adibidez, lehen tabu ez ari ginen, eta han irakurrita ikasi dugu, Maria Zozaia errenteriarra, eta beste emakume batzuk, presu hartu zituztela, bidarten lertu zen ekaitza sortze eragotzita, alegia, sorginkeria egotzita. Eta itxasen bat horrek Antonio Okendoren flota ondoratu zuela, eta 800 gizon galdu zirela itxasoan itxota, eta horren errua Maria Zozaia eta beste emakume batzuena zela. Bai, eta hori bezala, Kolon Ameriketara 3. joan zenean, 30 emakume joan zirela aipatzen da. Hauen arrastoa
Ez dago inundik. Osea, nezbeken, Sevillako registrotan edo, hako berrien bat agertzen da, baina ez dago argirik ez. Eta gainera kontutan txekoa dela, indietara joten diren jasotxetan, gehien bat edo emakumeak edo, joten ziren, baina deklaratu gabe. Orduan nola aurkitu dituzue? Ez, hori batez ere, Indiara joateko ezinbestekoa zen inskribitzea, bale? Bakarrik posiblea zen Sevillatik joatea, bale? Orduan, emakumen trafiko beltza edo hortxe zegoen izkututa edo. Vale? Eta gehien bat ziren abentureroak edo bere zarnaren bila joan zirenak edo hemendik ez egiten edo zagozagatik. Klandestinoan nola nahire. Bai. Olga, beti beldurra, sorginak, halako izua eragiten aldugu emakumeok? Bai, ezke badak izuzketatzen den Euskal Herrian, zonkeria edo beti egon da, edo zinezkeriako herriarekin bat ere beti sortu dira, bale? Eta batez lamiak, hemen lamiak ez dira bakarrik hori barneko gauza da, eta itxasarretan edo hor txagotzen dira, honen, lantxoben edo, guantxinako koindaria, baina alako koindaria beti errepikitzen da leko guztietan. Imaginezazu, arrantzale batek, guzti moskortuta, berak esaten zuen, sartu zela bote batean edo, agertu zen emakume, eta gau batean edo Kubara, Labanara joan, eta etorri. Eta halako gauzak dira betiko konta, baina nik ez dakit dut sortu ziren halako kontakizunak, ez dakit. Baina hori mitologian beti agirien dago. Hala ere, emakumearen lana funtsezkoa izan zen. Bai, zinbestekoa da. Ezin da posible ulertzea, ez da itxasportuetan, ez da bakarrik merkaltagoren aldetik eta arrantzaren aldetik ezinezkoa da, hori ondo ulertzea emakumeen lanak kontutatu barik. Hori bai. Erakusketako objektu zehatz batera etorrita, eta Joni bat aukeratzeko eskatuko bagenio, tala eskatu diegu, 17. mendeko zeramika lan eder bat aukeratu duzu, Jon. Zer da? Bai, bilduma oso eklektikoa da. Denetik badago Playmobilen itxasontzi pirata bat, eta badaude margolanak, artista handienak, eta guri atentzio eman digu, 17. mendeko zeramika bat, Holandakoa, eta horra gertzen da, zuk orain aipatzen zenituen, lamia bat, ispiluari begira. Handiena iruditu zaigu, zeramika hori oso ederra dela, baina Donostiako badian topatu zutela. Alegia, altxorrak hemen dauzkagula, etxe atarian, ezta? Ez norkel egiten, nork topatu dezakela, Holandako 17. mendeko zeramika bat itxaslamio bat duena. Baina dena kontutatzeko dela, hori merkantziak edo baina, bai Gipuzkoara edo Bizkaira, bai Iparraldeetatik honen trafikoa nahiko ugari izan zen, eta kondaria, lamien kondaiak edo, ezin bakarrik hori, Baltikoan edo oso ugariak izan dira. Getotzen dena, dibidez hemen Euskal Herrian edo, ahate hankak dituztela edo, baina goikaldean ez beste meduko direla, zirenak bezala edo, beste horren kondariak desberdinak dira. Guk ditugunako ideiak edo ziren ideiak desberdinak dira. Adibidez, ohikoak edo, Odisean agertzen direla, ez ziren gauko dugun irudia, esan ziren, gaztien aurpeekin, hankarekin. Aldatu joan dira. Bai. Ederki, markakoa da Kontxako badian topatzea, hori bat, eta bestea topatu zuenak ez beraren zagordetzea, eta denen gozamenerako zabaltzea. Olga Macias, eskerrik asko, zure ikerketaren puska bat partekatzeagatik gurekin, eta Itziber Salinas, bi aste barru, gehiago, beste kontu batzuekin.